Baina, bueno, gero komentatu ikurazkien hori. Izango da, hemen pilo bauz. Vale, zenik besti bir pasatu ditut eta... Vale. Bueno, hasiko gara. Bai. Zer? Ez mikrofonekin naiz. Vale. Vale. Vale, bueno, hasiko gara orduan. 2026ko maiatzaren 27an, arratsaldeko 7etan, ohiko bilkura ospatzen dugu, hurrengo gai zerrendarekin. Hor bat dirudiaktekin, bebai, arazotxo bat toki dugule. Aktak ikusi dozu ez barruen, ez da? Vale. Bai, bonitzen. Nibe egiz izan ez dut behituak zera, gainontzeko dokumentazioa bai bina. Eta beste informazioa da? Bai, beste gainontzekoa badago. Akti falta da, apirileko akti falta da, eta gero YouTubeen dau, igonda, bibider bideo bardine eta gainera ez da entzuten. Eta hori zuen da, ezkena horrekoak, bibider bardine, Utzailekoa. baina hori egun da, diferentekoa. Bale, negoen non beste. Vale. Bai, eta, bueno, gero aipatuko, uste dala, 8. puntue, bueno, dau sartute, zera, eudelek langileen soldata igoeren inguruko txostena, batzordean pasatu gendun erabaki proposamena, eta erabaki proposamena txertatu bari dago batzordekua, bale? Baina berez, batzordean diktaminatu gendun, eta derrigorra da, legezkoa da langilei soldata igoera egitea, horiek gero aipatuko dugu, bale? Bale, orduan, 2. puntuari utziko dutzau, bale. Dekretuen berri ematea, martxoko eta apirilekuak. Dekretuetan, martxoko lehenengo, 157 eta 161 ez dauz. Ez dira agertzen. Zerrendan bai, baina gero dekretua bera ez da agertzen. Ez dakit, igual zuzena izango da, igual borra bain dieta, eta ez da. Baina, 161 ordez, 161 agertzen da. Bai. Informatika kontuak dira, begiratuko dugu, dena den 157 eta 161 bidaliko dugu, zuzenian, osea, danoi, zuek ikusteko zeintzuk dizen, eta bestearen inguruan, aldaketaren inguruan begiratuko dugu, baina informatika kontu bat izan bidez. Zenbakizek automatikoki pinten dira. Bai, normalian egiten da, bulkaua egiten da automatikoa gaur egun. Dekretu liburua ja dakau sinkronizatuta, eta beraz, normalian jartzen dituzu hemendikona, eta botatzen dizkizu zeintzuk dizen dekretuak, eta horregaz egiten duzu artxiboa. Horregatik, baina, bagiratuko dugu hori. Bale, eta bestea bidaliko dugu, ia bisaralba dugun guztioi bidali dekretu horiek, bat ari esan. Eta gero, dau bat, langile bik egiten daben eskari bat, kompensazio eskari bat, 227, eta apura eta saltzi, ez estatu deiteak eskarize. Suposatzen dut izango dela... Garbitzaileen inguruko zera. Bueno, hor, badakizue, epaitegitan egon garela, eta epaitegiak arrazoia eman digu. Hauek, oroar, islatu nahi zuten azan, euren postua nolabait kiroldegian
singularizatu litekeela, hau da, bestelako euren postuko langileekin desberdintasunak zituztela, eta, bueno, guk aurkeztutako txostenen arabera eta egindako plangintzaren arabera, balorazioaren arabera eta abar, lehenengo sententzian, gure alde urten da. Horren harire, aurkeztu dute hurrengo reklamazio hau, eta, ez esko ematen zaie, baina, ez dakite jarri duten rekurtsoa garaine. Bide administratiboan ez. Bai, hori da pixkate zer. Azalpen laburtua, baina... Nago dekretuaren bila, irakurtzeko eta... Bai, nik egin dute txostena, baina eskez nahan gogoratzen. Eurek eskatzen dutena da, gertaera horiek alkateak azaldutako gertaerak eta gero, eskatzen dutenian da, zuzenian, momentu horretatik, erretroaktiboki ordaintzia, euren lanpostua balorazioa dela eta eduki duten igoeraren zenbateko hori. Ez litzateke izango zenbateko hori bez. Eta nire txostenean batez be esaten dana da hasi dala aplikatzen zuzenian igoera horiek balorazioa behin betikoz onartuta izan danian. Aurretik lanpostu horiek beste balorazio bat zutelako. Eta ez dakala atzera eraginik, ez daka atzera eraginik balorazioan hola esalako onartu bez, onarpen hori egin zenutenian. Orduan, ez dagola zertan hori ordaindu beharrik. Bote perton esan da. Hori da arrazoia. Eurek nahi zuten, onartu zen egunetik aurreragoko urteak be ordaintzea, eurek esaten dute gainera 8.005,56 euro horiek direla, eta ez da guztizola hartzen dutelako, inporte batzuk guztiz ez dizenak egokiak, baina horretan ez gara sartu. Azkenean, horiek zenbatekoa gutxieneko kontua da. Eta horregatik. Gero, apirilekoetan 276 eta, hemen jauregi inguruko, jauregi jebera elemento kultural moduen kontuten eukiteko dekretue, eta, ez da txartu ikusten dugu, baina bai, eraikine nahiko kaltetu dagoela hemen torre inguruen eta Karrakalaketa da. Zera, takizan lan ditzakon, Bai, deukon zer da margo antzeko. Bai, euskaiola jausten da bez, bai. Hori esateko. Eta gero, martxoko 221 eta apirileko 276 erlazionatute dauz, bat da basi edi interpretazio esleipenerako eta bestie desierto galditu dela esaten da bena. Ez dakit hor zer plantetan da noin... Arloa uste onartzen da bilela, ze bigarren aldizatara da, eta uste dut barrio gelituko dela desierto.
Orduan, hausnartu beharko dugu, zergatik den presioengatik dan, segia da eta realitate bada, Bizkai mailan bat-bateko itzultzaileek gutxitxo dagozala, guztiek ezagutzen dire, 5-6 bat, gehien jota, edo behintzat da hori guri helarazten digutena, eta ez dakit enpresa bakarra edo pare bat enpresa dagozan langile kudeatzeko. Orduan, presio bada, nahi duen ibarko da presio. Baina, hausnarketa hori teknikoek helarazi beharko digute, eta lortzen dugun sarratzen. Vale. Printzipioz bestik ez. Vale. Momentutxo bat, Vale, hirugarren puntuan, kredituak aldatzearen kontu ematea, lehenengo bat 0,2 kreditu aldatzea. Bueno, hor, badakizue hau batzordean komentatu gendun, hau da urtero kitapena egiten denean, ikusten den, aurre ikusten den txertaketa bat, beti ere lotuta aurreko urteko konpromisoei, eta hor finkatzen dire, oroar 271.000 euro lotuta dagozala, esan bezala aurreko urteko eginkizunekaz. Orduan hori derrigorrean txertatu behar da, prozedimentalki horrela eskatzen zaigu, eta zuzenean txertaketa hori egiten da, aurre egin alizateko aurreko urtetik eratortzen diren gastuei. Gero laugarrenean, ordaintzeko bataz besteko epearen lehenengo hiruhilekoaren berri ematea. Hor, agertzen da. 18,64. Beti aipatzen dut oso aldakorra dala, batzutan agertzen zaigu 3 egun, beste batzutan 18, beste batzutan 13, lege barruan gagoz, eta bosgarrenean, aurrekontuaren bat 0,3 kreditu aldaketaren berri ematea, da hobe batzordean komentatu gendun, dagoz bi txertatze, orotara, hor ikusten duzue alde batetik 255.000 euro futbol zelaiko obra bideratzeko, aldagelak berrizteko, eta gero bestetik 20.000 euro GIS sistema martzan ipinteko, bai ur, saneamentu eta argiteri publikoan. Sare guzti horiek GISera ekartea, bi fasetan, 2026an 120.000 euro, 2027an 152.000 euro, eta txertatzen dire 20.000 euro partida sortzeko, da gero ikusi badozue urrengo txertaketan hori bai onartu behar da. Txikituko genituzke, 102.000 euro, lehenengo fase hori, GISeko lehenengo fase hori bideratzeko. Seigarrenean, 3 onartzea, hau da, aipatu dudana, hor, batzutan tamales, beste batzutan, suertez, segun eta aldundiaren diru errekaudazioa nola dijoa,
pasadan urtean, likidazioa egin danean, zera positibo bat urten zaigu gure aldekoa, da 3.000 eurokoa, eta hori nolabait ere gure gerakinarekin erlazionatuta egongo litzateke. Orduan, bueno, 3.000 euroiek txertatzen dire sortutako 20.000 partida horretan, eta horretara sortzen da sarea jasotzeko eta digitalizatzeko partida horretan 23.909 euro. Bueno, baina bideragarri egingo litzateke lizitazioa, bale? Bihartik horrela badiru oinar guztiak eta prest eduki ezela, orduan, bueno, aste honetan suposatzen dut, lizitazioa urtengo dela zera, eta gogoratzen badugu ez luzatziarren, baina, bueno, badakizue Feliz abenduan dijoala, eta honek baduko bere garrantzia, bazkenengo 3 hilabetekoan batez ere ur eta saneamenduaren sare hori, berak buruan eduki aldaben guztia, digitalera ekarteko, bale? Vale. Bueno, aurrekontu aldaketa honen aldeko boskak, Bost, abstentzioak, gehiengo arrunt. vale, gero 6. 8, 5, 2, 6, 1, 3, 8, 3, 7 mailegu pertsonala, aldez aurretik itatzea onartzen. Vale, a ber, bueno, hor txostena ikusi badozue, guk kreditua aurre egiteko, urtero aurrekontutan diru bat txertatuta izaten dugu, orduan abendura arte itxaron beharrean, eskatu izan da, kitatzea ze dirua dago aurrekontutan, diru hori aurrekustuta dagoan, orduan, diru hori erabili, kreditua kentzeko, behin betikoz. Bertan txostenen aipatzen denaz, da hori zema gelditzen den, eta interesa zeintzu diren, eta horri aurre egitea, baina behin betikoz kreditua bukatutzate emateko. Gauza, aurreko puntuen esan dugu garainak gehiengo arruntez, bost eta bost. Gehiengo arrunta da, kontra botako bazenuten, bai, da alako empate. Bai, hori da. Gehiengo arrunta da zenen. Markatu. Maileguen inguruen, zeren maileguetan... Hau da, berriz usako maileguaren ingurukoa, ditzen zaizkigu beste 3 mailegu, beste 2 mailegu, etxe bizitzen hipotekak. Hori, jakiteko, jartzen dago kopurua, jartzen dago 300.000 euro gelditzen ziela, eta gelditzen dela... Kitapenean, jasotzen da urtero, zeman joaten den gelditzen, eta da zorbizia, udalak duen zorbizia. Taulatxo bat egoten da, kitapenean batez ere, ze hor ikusten da udala nola dagoan urtea zarratzen danean, eta horti erator daiteke udalaren sostengarritasuna edo estabilidadea edo ez, edo bai, eta bueno, ipatziarren, litzateke horri lotutakoa, hori kitatzen da guztiz, gelditzen dire 2 kredito ez bana zerratzen etxe bizitzetakoak, orain 2 etxe bizitza ditugu salmentan, horietako batek du hipoteka, beraz saltzen bada, automatikoki hipoteka hori kendu beharko litzateke, orduan geldituko litzateke etxe bizitza bakar bat hipoteka duna, eta hori izango litzateke udalak duen zor bakarra, eta kontutan izan da urtero ordaintzen dana etxe bizitzen hipoteka horiengatik, zor bizia urterokoa da, oso bajua, ze arauak dino udal batek bere zorpetze maila 160 baten tope moduan euki aldabela.
3.000 edo 4.000 edo 10.000 euro etxe bizitza baten hipotekagatik urtean ordaintzengatik izango da, datua ez dekat, baina 0, ez dakit, esatearren, bale? Gauzi esan hori, jakitia zen, nana bada, listo, esteko bestik. Vale. Mailegoa kitatzearen aldeko boskak, Bos, vale? Abstentzioak, gehiengo arruntaz. vale. Eta, bueno, lehen aipatu dudana, 8. Dekogu udalangileen soldata igoera onartzea, bai hori komentatzea alde batetik, batzordean, bai egoala erabaki proposamena, baita be erabaki proposamen horretan, baina uste izan dela kortapega aurrekotik eta abar, 0,5 aipatzen da, baina 0,5 ja onartu gendun eta hori bideratuta egoan, orduan bakarri litzateke 1,5 onartzea aurtengorako. Eta gero ja urte bukaeran, ikusiko genduke berriz aipatzen dan 0,5 hori aplikatu beharko dugu, bai edo ez. Vale? Orduan, legezkoa aplikatzea. Langileen soldata igoera onartzaren aldeko boskak. Hau batez. Vale, gero 9. Berrizko bake epaile titularraren eta ordezkoaren hautaketa onartzea. Bueno, hor ikusi badozue zera, txostena, pertsona bakarra dago. Orduan, euskararen inguruan horre euki gendune ez da bai da, positiboa izan zen, oso positiboa izan zen. Baina, behintzat gure artien, argitu gendu zen irizpideak eta orduan, hau onartu behar dugu, ezta? Osa bat, ez aklaratziarren igual, Bai. astu duzu. Bai. Eskaerak aurkezteko apea bukatu zaren apiriaren 15-ean. Eta egun horretan, maiatzaren 15-ean, eta egun horretan eukio denun antolakuntza batzordea. Horregatik ez da jun antolakuntza batzordetik. Eta pentsatu izan genuen, aukera dago, ez? Ekartzia. Egongo gara uztailera arte honei itxoiten benetan, gero auzitegietan bere tramiteak eukiko baditzu, eta horregatik ekarri dugu zuzenian, eta ez da pasa antolakuntzaren sasenok, igual, ari esaten zeba, arrazoia hori da, justo egun horretan bukatzen zen, eta ezin genuen eraman bukatu baik, porque norbait aurkeztu alzan, egun horretan bertan, vale? Hori da arrazoia. Bai. Vale, bai. Ordezkue onartzen dara, ordezkorik ez dago. Ez dago. Osa, ez badau, Guko lan bidaliko dugu, geroan izendatu behar dituzte, guko lan bidaliko dugu, eta eurek erabakitzea ia zer. Ez dago. Bai. Eta, horri lotute, onartze aldera egin horretik, da logistika edo azpiegitura jakin dezazuen Eusko Jaurlaritzak sartu duela konexio berezi bat aurreskola ingurutik, gutxi gora bera, gureraino, bake epaitegia guztiz desberdinduta egon daiten sare alorrean, interneteko sare alorrean, bale? Eta gupe ikusten gendun egokia zala, ze euren konexioa heltzen zan gure rakera, eta gero euren teknikoak etortzerakoan gurera, izaten da desmadre bat, orduan hori desberdindu egin da, edo behintzat bideratu da horretarako, eta euren inbertsio izan da. Vale. Bake epaile titularraren eta ordezkoaren notaketa onartzea,
Oskar. batez, hau batez. Bale, gero 10ean, udalerriko bide publikoen inventarioaren lehenengo aldaketa onartzea. Bueno, hor, batzordean komentatu gendu zan bi kasuak, bata Okangon, Mekolaia baserrian, eta bueno, hor ikusi baduzu txostena, bere momentuan udalak hor inbertsio bat iban, bidea hormigonatzeko, egia da, bidea bukatzen dela baserrian, eta, bueno, guri, zaigu interesatzen horrelako bide publikorik izatea. Eta horrela gainera bideratu gendun inventarioaren prozesua martxan jarri gendunean, aukera ematea jabeei nahi zuten pribatu edo publiko izatea tramada horiek. Kasu honetan, bueno, honek meseban be alegaziorik egin, pasatu egin zan, eta oin egiten dau ekarpen bat esanez, bai, bebera preste egongo litzakela, konpentsazio moduren bat, akordioren bat lotzea, eta, bueno, Feliz egin dau bere txostentsua, eta horatara dau balore residuala guk egindako inbertsioarena, ze gainera inbertsio espaldi egin zan, orduan, preste egongo litzateke konpentsazio hori egiteko, eta hortik aurrera, bidea zer pribatuan mantenduko litzateke. Eta bestea, hori bai prozesuan gengo zala barazo bat izan zan, ze titularrak ez gendu zan lokalizatzen, baina hori geneukan zerrendan hitz egiteko eurekaz eta proposatzeko ea nahi zuten bidea publikotasunera joatea edo pribatu modua mantentzea, eta ezinezkoa egin zitzaion jabeari hori bideratzea. Eta oin ja jabeak dagozanez, jabeek nahi dute pribatu izan daiten, eta guztiok ezagutzen dugu Goitizora, San Juanera edo igoera hortan lehenengo kurban ezkerretara dau sarrera, beti danik landa sarrera moduen ezagutu dugu, baina ondoan baserri badago. Ez da askorik ikusten errepidetik, goikaldetik bai ikusten da. Eta gainera bide nahiko guzie da, baserri daño doana. Orduan, guretzat fenomeno, eta Felizek aldeko txostenak egin dauz. Hori litzateke. Bale, bide publikoen inventarioaren lehenengo aldaketa onartzea, aipatu ditudan bi horiek onartzea. Hau batez. Bale. Eta gero 11. Galdezkeak. Galdezkietan, deku azkenengo plenuen onartu ziren mozino bizekia bideratu dien dagokizen erakundiei edo... Bai, eta, nik bezkatu dut batzar bat, eurekaz. Eta egon izan eurekaz, eta eskatu diete, erantzun bat, ahalik eta azkarren emateko. Onartu ziren kanon energetikoena eta trenana. Telefonoz da bestea presentzialki. Eta bai, ETS-en presentzialki. Eta baitlatu dut, azkenean guztion nahia da, nahiz da mozioak igual desberdinak izan, baina helburua nik ez dut helburuarekin bat egiten dugula, eta hori da islatu diedana. Vale.